Gaur daiteketik gonbidatu bat etorri zaigu, sexu harreman osasuntsuen eta indarkeriaren inguruko ikuspegia partekatzera. Eta gaur egungo errealitatea nola bizi dugun aztertzeko aukera eduki dugu. Zein helbururekin iritsi nahi duzue kanpaina honekin? Nik uste gure helburua, pertsonalki igual gehiago erantzutera. Da ulertzea, kanpaina esaten dugunean, saio hau edo orokorrean Hitzaldiarekin edo eskidetzako programa. Gaurko hitzaldiarekin, gehien bat, nik behintzat nire helburua izango litzateke ulertzea, zelan bortxaketaren atzetik dauen prozesu bat, eta prozesu horretan ematen diren, dinamika eta influentzia desberdinak, hau da bortxaketa ez dela erabaki aislatu bat, baizik eta atzetik eta aurretik dauen prozesu eta babes sistema bat. Zergatik uste duzu bortxatzaile gehienak gizonak direla? Arrazoi desberdinak daude, eta nik esango nuke arrazoia multifaktoriala dela, baina esango nuke bortxaketa ulertuta prozesu bat bezala eta ez erabaki aislatu bat bezala, bortxaketak gizonei eskaintzen guzku aukera sistema honetan dugun gure errola, konfirmatzeko, praktikatzeko, komunikatzeko eta gure dugun boterea asentatzeko aukera bada. Faktore daude edo, arrazoi nagusienak bortxaketak eratzeko edo emateko? Azkenien gaur ikusi dugun modura bizi gara bortxaketaren kultura baten, non bortxaketa ikasteaz gain, ikasten da, bortxaketa justifikatzen da, ikusi dugu bortxaketa normalizatzen dela, ikusi dugu bortxaketan biktimak kulpatzen diela eta gaina konplizitatea dagoela. Orduen testuinguru horretan faktore desberdinen bitartez eta guk ere txikitatik sortzen dugun, eraikitzen dugun irudikapen sexual baten bitartez, izaten ditugun egoera edo izaten ditugun faktore desberdinen bitartez, egia da bortxaketa zoritxarrez askotan dela aukera bat kakotzen artien bortxatzailearen dago. Eta bukatzeko, zure ustez urterekin pornografia edo masturbatzeko adinaren media igo da? Igo, kasunetan jaitsi dela, gero eta gazteagoak direla. Bai, eta dudari gabe. Gero eta gazteek, gero eta aukera gehiago izatea dispositibo digitaletan egoteko, eta hemen ni ez sartzen, zein izan behar da modua, gazteak egoteko dispositibo horretan, baina gu kontziente izan behar gara, gero eta aukera gehiago eta aukera erresagoak izan dispositibo horretan egoteko, gero eta aukera eta probabilitate gehiago pornoarekin harremanetan egoteko. Ze pornoa dago, eta jakin behar dugu gure dispositiboetan pornoa dago, eta inkluso nagusi da. Eskerrik asko. Zuei!